konzentrazioa markitasuneko delegatuena, gure salaketa da 2009an amaitu zen hitzarmena, eta bi urte hauetan hitzarmenik gabe gaude. Eta bueno, ba, ere salatzen dugu lehen aldiz, abuztuko erreforma atera zanean, bueno, ba, estatu mailako lehen hitzarmena garbitasunean, garbitasunekoa martxan jarri da, eta bueno, ba, ikusten dugu, mai hori martxan jarri zanetikan, bueno, ba, haurendik eta blokeatuagoa dagoela Gipuzkoako hitzarmena, patronalak ja bi aldiz luzatu digu bilera, aste honetan genuen ostegunean bilera, eta bueno, ba, ja bi aldiz dugu faxe, ze urtarrilan 10tik aurrera hitz egingo dugula, ez? Beraz, ikusten dugu, claro, ez daukatela inungo intentziorik konbenioa negoziatzeko, eta bueno, ba, ja guk ere pixkat, ba, bueno, ba, neurri gogorragoak hartzen, bueno, hasi beharko dugula pentsatzen ari gara.